Bai, Kabakas kasuaren inguruan gaur ezagutu ditugun grabazioek agerian uzten dute, ez dela inolaz ere Kabakasekin gertatutakoa istripu bat izan, mina eragiteko borondatez aritu zela Ertzaintza Bilbon egun hartan, eta beraz gertatutakoa orain arte esan dugun bezala gertakari larria dela eta argitu beharrekoa. Esan genezake gainera, erabaki politiko bati erantzun zion erasoa izan zela, gizarte eta politika sektore jakin bati erasotzeko borondatez egindakoa, eta hori bera ere oso larria jotzen dugu, gertakariaren ondorioak larri izan ziren modu berean. Bai Rodolfo Aresek, bai Estefania Beltrán de Herediak, biek izan duten edo duten arduragatik grabazioiek ezagutu behar zituzten, beraz honek agerian uzten du, orain artean gezurretan aritu zaizkigula, ez dutela kasua argitzeko inolako borondate politikorik izan, erakutsi dutenetatik aruntzago, eta are larriagoa dena horrelako filtrazio baten bitartez aritu behar dugula, bai herritarrok oro har eta baita ere Kabakas familiak zer gertatu den ezagutzen. Horrek argibideak eskatzen ditu, horretan aritu gara orain arte, eta honek berriro ere argibideak eskatzeko beste bide bat ematen digu, eta beraz, bai Ares jaunari bere garaian izan zuen ardurengatik, eta kasu honetan duen erantzunkizunagatik, eta baita ere egungo Ertzaintzaren arduradunei, bai Estefania Beltrán de Herediari eta Ertzaintzako arduradun ezberdinei, argibideak eskatzeko, argibideak emateko eskatuko diegu berriro ere Gasteizko legebiltzarrean. Eta bide batez, galdera egin nahi diegu, zeren zain dauden, gertatutakoaren arduradunak, beren karguetatik kentzeko eta argitu beharrekoak argitzeko. Gertatutakoa berriro diot, oso larria baldin bazen orain arte genuen zantzu eta informazioekin, are larriago bilakatzen dutelako gaur ezagutu ditugun grabazio horiek.